Kaixo lagunok, hemen lasto txapel, kasu honetan mini joku apurtxo batzuk jokatzen egongo gara. Eta dorra defentsa jokua jokatuko dugu. Ea nola ematen zaigun. Joko de estrategia jokua eta ben jarri behar ditugu dorre batzuk estrategi puntuetan barbaroen armada suntzitzeko. Gertatzen zaio honi. Orain hortan hortzen dugun, eta bestela beste joku bat jarraitu. Slot bat hemen. Hau kanpora. A ver. Vale. Yes, amen. Ondatu zantzaiak erasotzera. Adorratekin nahiko izango da. Zen bat iruduko. A ver. Bueno. Nahiko zaurituta denez erraz irasiko dugu. Hau da lehenengo nivela ikusiko dugu noiz hiltzen gaituzten. Kanpora.
Tri. Ba, listo. Atzera. Bueno, a ver. Hemen. Bi aldetatik datorzen ez. Suposatzen espazio gehiagatuko dutela. Oye, gogoragoak dira. Eskituko gaituzte. Ai. Gaituztera, baina bueno. Saiatuko gara berriro Nezitza nola ematen zigun jarriko dugu hemen eta bueno, etor daitezela bai ama Vale, tenso egin dugu eskaka berriro joe hasiko gara berriro baina beste joku bat aventura jokuak agidez akzioak joku ditugu hemendik adibidez ai ama ezin duenetara jolastu bueno batzera gero maiatzaren azkenengo astean euskal mitologia, euskal dantzak eta euskal kulturari buruzko aquelarre bat egin ohi da Lamiakon
joatea gomendatzen dizuet, batez ere gaueko satea ikusteko, eta gero lamako jaiak direnek, bertan gelditu zaitezkete, baina ez dago metroa gau esoan, eta hori ja gelditu da zuen esku usten dut. Jateko du joku hau. What the fuck. Ida de hoy ya total. Pero bueno. Es... Kargatzen... Musika arraroa da. Vale. What the fuck? Blah blah blah. Oh fuck. Avisando del laguno ocurren arte, agur.